Kaixo maiteok, ongi etorri berriz ere Izaskunen kutxa misteriotxura. Aizue, gaur esperimentu bat egingo dut eta begira, estalkiak erabiliko ditugu. Zer egingo dugun jakin nahi duzue? Gelditu hor, has gaitezen. Kaixo Noa! Kaixo Unas! Luka! Kaixo! Laia! Kaixo Julen! Kaixo June! Ongi etorri Izaskunen kutxa misteriotxura. Begira, nik hemen barruan zerbait sartu dut, baina kontuz adi etxean oraingo honetan ez dugu ukimenarekin jolastuko, baizik eta usaimenarekin lagunok. Denbora jakin bat izango duzue 3 elementuak asmatzeko eta banan-banan jarriko dizkizu eta 2. Eta oso galduta baldin bazaudete, urrezko pista eska dezakezue. Erantzunak asmatu ezean, aurpegiak pastelean sartu behar izango dituzue. Lagunok, jarri estalkiak, hartu. Politak dira baietz. Oso ondo, 3, 2, 1, denbora. Lehenengo elementua, zurekin hasiko naiz, zer da? Usaindu. Gozoa da ala gazia. Gozoa. Kanela. Kanela dela esan du Julenek? Kanela. Kanela usaina. Kanela usaina esan du Noak eta zuzena da oso ondo! Ni kanela natillakin erabiltzen dut. Bigarren elementua Luka eta Laiarentzat. Hau hain erraxa asmatzen duten. Honek usain fuertea du, Brokolia. Ez da brokolia. Guacamole. Guacamolea dela dio Julenek, baina ez da zuzena. Usaina hau antzeman izan duzu etxean adibidez. Bai, antzeman izan dute etxean, oso ondo. Belar batzuk uste. Belar batzu direla dio Julenek. Errezetetan aldean jarri. Oso ondo ari zara, Julen oso ondo ari zara. Hau zer da espinaka? Pista. Bakaioarekin sukaldatzen da eta arginanok asko erabiltzen du. Arginano maite zaitugu. Perejila. Perejil. Oso ondo, perrexila da! Nik jakin dut zugaldean egoten ez zelako. Txanda pas egingo dugu. Bai. Eta urrengo elementua. Hau asmatzen dute eta denbora agortzen ari da, Zer gorria o igual. Txokolatea. Txokolatea dela esan du Noak, baina ez da txokolatea. Pista. Lukak pista eskatu du adi, Kolore gorria du eta patata eta olagarroari bota oi diogu. Piper rauch gorria. Bizkat kosta zaigu baino lortu dago. Piper rautxa. Oso ondo! Hasieran oso zaila zan. Azkar, 3, 2, 1. Olagarro salsa. Asko sonatzen dio, baina ez dakit zer doan. Aizue sentitzen dut esatea, baina kanelanen asmatu duzue, baina perrexila eta piparrauts gozoa ziren beste 2 elementuak sentitzen dut. Badakizu ezer esan nahi duen horrek, ez da? Presa bete! Ez, June ez eta Julen? Bai? Bai, venga, 1, 2, eta 3, nahiko, aiama! Ze itxurarekin, Julen, ze itxura duzuna! Ze goxua. Lagunok pikain aritu dira gaur ere, gure lehiakideak gustatu zaizu esperimentua. Ezuenik, estalkia aprobetxatuko dut eta atxeden txiki bat hartuko dut. Urrengo atalera arte, agur!